Eta oroitzapenak, ideiak eta emozioak leku misteriotsu batean bizi direla esango banizu? Begi hutsez ikusi ezin den lekuan? Sekretu bat kontatuko dizut. Baso bat daukat buruan. Bizitzaz betetako basoa da. Zuhaitz altu eta indartsuek bere argi diztirekin mundua ulertzen laguntzen didate. Batzuetan ez da erraza, ezta? Koko dut izena eta hauxe da nire basoa.